Errosketak klima ere ondatzen du. Nola egon dutela mundua eta nola Euskal Herriak 2050 urtean. Klimaren berretzeak munduan zabaldu duen hondamendi handiarekin nola biziko dira gure ondorengoak. Nolako airea abestuko dute. Zer jan eta zer erango dute. Zein gaixotasun sufrituko dituzte 2050. Nolako zerbitzu sozialak. Nor eta zer balioekin zeituko ditu gaixoak, zaharrak, umeak eta bara. Klima aldaketari erremedioa jartzeaz, hitz egiteko change to change biltzara antolatzen erakusten dut nazioekin egoera batean bizitara. Aurpegi estoko zibizikoaren bizitara mendea hasierantz. Krisi ekonomikoa, krisi sozialitatea, krisi politikoa, erregaiak eta kanbiakideak urrutzearen krisiak, krisi humanitarioa, eta dena dauden eruta eredu sozial ekonomiko baten ondorioekin. Krisi guztiok larriotako dutu klimaren egonetak, egiten ezkero munduko jakintzuak bazaratzen dituztenez. Donostiara chance to change xera etortzen jendeok. Jakinezazioa Euskal Herrian, Gipuzkoan, Donostian, agintariak oso ezti egin direla egiten gauzak. Klimaren aldaketa erremediatzeko adituek aipatzen dituzten neurrien justu alternatizkoak aditua hartzen gure agintariak. Herritarren egungo etorkizunekoa baztertu eta botere ekonomiko handiei business as usual beti bezala funtzionatzen jarraitzen lagunduz. Donostiak Gipuzkoa eta Euskal Herria Autonomia Erkidegoko agintariek itxu-itxuan laguntzen dituzte klimarentzako kaltegarriak diren proiektuak. Bideragarritasun ekonomikorik eta sozialik edukiko ez dutenak. Abiadura trena, erraustegiak, inguruaren artifizializazio masiboa, Donostian bertan urteko trenbide bat eta bat. Errausketaren aurreko monumentuan biltzen garen herritar eta egin eta berriro ikusi dugu errausketrantak kaltegarriak direla gizakiaren osasunerako. Europak lehen etxituen ekonomia zirkularra eragozten duela. Milaka tona CO2 eratzen dituztela altzari eta atmosferara. Eta hortakinak aprobetxatzeko alternatiba hori eta merkeagoa badaudela. Europan bezala hementxe bertan ere ikusten ditugu. Baina gure agintariek ez dute entzun nahi, begiratu Donostia hiri polituenik, bere batuan dauka pozoia. Hemendik 5 kilometroak 1000 tona eratzen ditu, baina Berrizolako porban fabrikak agintariek baimena 2008an eman da. Eta beste 5 kilometro dugunago Zubietako erraustegi berria agintira egitzen. Inorako bezala baldin bada Euskal Autonomia Erkidegoan hori gehien isurtzen duten industrietako bat, Zubietako erraustegiaren klima kaltetzen duten zerrendan egituko da. Oraindik garez daude Gipuzkoako bigarren erraustegia gelditzeko. Donostialdea oso ingurrikuntzako baldin bada ezin digute hemengo herritarrek pozoi gehiago zabaldu erraustegi berri batekin. Obra berriarekin gure diru publikoak hipotekatuta geratuko dira 2050 arte. Noiz eta klimaren aldaketak mundu osoan ekarriko dituen kalteei aurre egiteko inbertsio eta diru publiko asko beharko diren urteetan. Ongi etorriak mundu osotik change to change biltzarela zatoztenari. Ez utzi Euskal Autonomia Erkidegoan Gipuzkoa eta Donostiako agintariek greenwashing merkea egiten. Eskatu benetako konpromisoa herritarren eta Euro planetaren etorkizunarekin. Exigitu klimaren aldaketa aurreratzen duten proiektuak baztertzea. Rosana Kurimi 05 mugimenduko lider eta organizatunak agintariok ez erre etorkizuna. Hau dela eta bi elkarrekaratze antolatu ditu erosketaren hartako mugimenduak. Martxoaren 5ean, arratsaldeko 7etan, alderdiaren elkartuko gara. Egun hortan, kanpotik etortzen direne, arretariko zaidelako udaletxe horretan. Eta martxoaren 6ean, arratsaldeko 7etan,
Kutxalen egingo dugu elkarretarazia izango da lehenengo dokumentu ekimenen amaieran. Idatzi hau eta mobilizazio hauek babesten dituzte beste gehiago egongo direlako ekologisten martxan eguzki, ELA, LAB, Comisiones, EITU, Irabazi, EH Bildu, Sortu, Ernai, Behartzari Gelditu, Sarregoaia eta ESK. La incineración arrasa también el clima. ¿Cómo estará el mundo? Que sepáis que aquí en Euskal Herria, en Gipuzkoa, en Donostia, las autoridades están haciendo las cosas muy mal. Están tomando las medidas contrarias a las que recomiendan los expertos para remediar los efectos del cambio climático, arrinconando el futuro y el presente de la ciudadanía y aplicando un business as